euskaldunaren negarra alde batera nahiago nuke ez banintze mengotarra empeñatzea ez bada libre alferrik dugu indarra hau da txoriak garitartenan gozeak egon beharra antzerki jontan iru aktore ta jokala Oarkabean etzen mintzatu txirrita poeta zarra. Empeñatzea ez bada libre alferrik dugu indarra. Hau da txoriak garitartean goseak egon gehi iruro gehi, omen da mende urrena. Beste hain bestez, empeñatzea, izango dugu onena. Empeñatzea, ez bada libre, alferrik dugu indarra. Txoriak garitartenan gozeak egon beharra. Gure herria kontrario ez lepoz beteta dagota ezin izan ba gu minoria baizik eta anekdota. Dugu onena ez bada libre alferrik dugu indarra hau da txoriak garitartean gozeak egon beharra berriz altxako ote garen gu ere enaiz oso fillo erdara etzen bakarrik kapaz euskarak lagundu dio empeñatzea ez bada libre alferrik dugu indarra hau da txoriak garitartean gozeak egon beharra. Momentu oro jokatzeko da ehun urten segida. Minutu batez, segundo batez, empeñatzea askira. Empeñatzea ez bada libre alferrik dugu indarra hau da txoriak garitartean gozeak egon beharra empeñatzea ez bada libre alferrik dugu indarra hau da txoriak garitartean gozeak egon beharra. Euskaldun izatea autua ere badelako, Jose Luis Otamendiren poema segidan. Eta inork badio geu izateko geure hizkuntzaz beste egin
behar dugula? Neuk esango diot, neuk nahi dudala hautatu neure galbidea. Ez naizela inoiz izango maite ez dudan hortzi bateko txori kantaria. Eta ez naizela behartuta ezpada biluztuko inoren aurrean, neure gogoaren kontra. Euskaraz bizi nahi izaten dut batzuetan. Eguneko handi xamar batean. Badakit, nien naizela ez hizkuntza bat, ez bandera bat, ez herri bat. Ni, bakarrean ezer gutxi den euskalduna naiz. Bakarrean ezer gutxi naizen euskalduna da ni. Eguneko handi xamar batean, euskaraz bizi naizen euskalduna naiz. Eta batzuetan, zeharo harritzen nau, euskaraz bizi nahi izateko aukera izateak. Ez dut euskararik behar bizitzeko. Bizitzeko airea behar dut. Minutuko hainbat bider arnaz hartu. Bihotzak gorputzeko zokorik urrunenera odol neurri bat pumpari ezadan behar dut. Eta gero beste zenbait osagarri lagun artea, elkartasuna, sexua, azpi pixka bat, baina euskara ez dut den mendrenik ere behar bizial izateko. Mintzo naizen euskara, idazten dudan euskara, ametsak eragin eta inoiz loa galarazten didan hori, autu libre bat da niretzat. Bizitzea ez bezala. Eta injustu, eguneko hainbeste batean bizi nahi dut euskaraz derrigorrik ez dudalako. Bizi naiteke beste hizkuntza batean, eta hala bizi naiz eguneko esanguratsuan. Baina nik euskaraz bizi nahi dut. Portzentaje handiagoan hala nahi badut, edo portzentaje txikiagoan gogoak ematen badit. Ez hobea izango naizelako horrela. Ez inoren ongaitzak osatuko direlako horrekin. Baizik eta nazio puska txiki bat naizelako eta ni naizen nazio zatitxoa izateko eguneko hainbesteko batean. Euskaraz bizi nahi dudala deliberatu dudalako. Horren derrigorrik ez dudalako naiz euskalduna ni. Bakarrean ezer gutxi den euskalduna naiz ni. Bakarrean ezer gutxi naizen pertsona da ni. Eta hitzek beti naramate norbaiten gana. Horra, 1975ean, hor aurrean duzuen ale horretan argitaratutako artikulu baten izenburua. Zehazki, 1975ko martxoaren 9ko zenbakian argitaratu zen Isabel Delako batek sinatua Zeruko Argia astekarian Franco hil baino 8 bat hilabete lehenago. Atzoko kontuan noski. Otsailaren 16an Donostiako Astorian ginen Pedro Ortuzar
iturriri omenaldi bat eskaintzeko asmoz. Gure musikako bertsolariak merezi baitzuen. 21 bertsolari eta Josemari Iriondo gaijartzaile trebea zituen inguruan. 4 bertsolariren agurraz hasi zan jaialdia. Lehenengo gaia berriz, emakumearen urte internazionala edo nazioarteko emakume urtea izan zen, Azpilaga eta Lazkautxiki bertsolarientzat, 4 bertxotan. Jendeak pozik entzun zituela esango nuke, behintzat Txalo Franco entzun zen. Nik enuen asko falta izan txistuka hasteko. Gustura egingo nuen, egia esan. Iritziak iritzi, esan zidan nire aldamenean zegoen batek. Bai, baina ez aldira ba bertsolariak herri esnatzaile. Ni horretan egon naiz behintzat. Ona 8 bertsoetako batzuk. Ikaspilaga ongi badakik, ze gauza duten agindu. Albaldin bada behar genduke, gai hori zerbait astindu. Emakumeak jarri duten gehiegi zertako mindu. Urte honetan nahi omen ditek gizaleetan berdindu. Emakumien jokera hori ni ere jakindan nago. Lehen ere burutentia dute, ta oraindik nahi gehiago. Emakumeak agindutzean uste dudela ederrago. Lehen ere berak agintzen dute, zertako eman gehiago. Gizonen mende emakumea, orain arteko guztian, ta hortaz aurrera jarri nahi dute agindutzeko guztian. Nere iritzia osen ideak aitortuko det hitz bian. Eskubide hori onartuko det soldadu joaten astian. Emakumeak agindutzea litake gure favore, joan dan urtetan behar den tokitan egin dute hainbat obore. Agindutzeko bizio hartuten bai egin eta dotore. Orain artea alkate ziran ta laizter gobernadore. Etxe gehienetan esango nuke neskame dela emakumea alkate baino gehiago. Eta lantegietara begira da bat ematean nahikoa da emakumeok sufritzen dugun diskriminazioaz ohartzeko. Lazkautxikik bere aldetik hau esan zuen, jaunak ezberdin egintakoa guk orain nola berdindu. Nire ustez, gorputzez ezberdin egin bagintuen ere, ez gintuen batzuek esaten duten besteko buru motz egin, eta gutxiago menpeko izateko. Eskubide okerrak eta marginazioak lurreko ok egiten ditugu maiz egin. Eta ez aztu, Lazkautxikik, emakume amerikar baten esana. Ez dugu zuekin, gizonokin, berdindu nahi, zuek ere libre etzaretelako. Esan ditxone, badugu, bere mamia. Enoa bertsolariok aipatu zituzten bertso guztiak aztertzen, baina denetan ere matxismo delako hori izugarriki nabari da. Uste dut, herriaren esnatzaile zareten bertsolariok, ezin dezakezuela baztertu, barregarri bihurtuz,
gizarte erdia betetzen dugun emakumeon problema hau. Egun eguneko gai bat jartzen denean, behar bada sakontxeagoak izan beharko zenuketen zuen bertxoetan. Ez aztu herria alfabetatzeko giltzetariko bat zuen eskuetan duzuela. Ea ba, emakumen buru harina eta pintura poteak aipatuz jendea beti barrez jarri beharrean, noiz behinka behintzat, noiz behinka, emakumea horrela izatera bultzatzen duen kontsumo gizartea eta beste hainbat eta hainbat aldatu beharreko egitura, traketx, aztertzen, alegintzen, zareten. Zoritxarrez lagun asko, kolpatuak izan dira azken hamarkadetan. Baten bat, poliziek legez kanpo mendira eraman izan dute eta bertan torturatu. Beste batzuk legearen barruan edo babespean, ez dakit nola esaten den, atxilotuak, torturatuak eta kartzelatuak izan dira. Bada hildakorik ere. Hildakorik ere bada. Forentxeak esango zukeen minbizia izan zela. Baina guk badakigu funtsezko sorburua beste nonbait izan zela. Prima gaiztoak kolpatutako gure prima eger guztiei besarkada eta musu bana. Prima Egunak amutxan.
Alzheimerra diagnostikatu zizuten. Gaur, zaharretxe batera etorri zara bizitzera. Gero eta arazo handiagoak dituzu gauzak gogoratzeko. Ze oroitzapen dituzu argian bizitako urteez. Hiru bertso nahi duzu doinuak eta neurri. Botika eta formol usainez hemen nago izerditan akorduetan saiatuz ere lortzen dut oso gutxitan egon beharko gure xalbardin noiz etorriko bizitan lagunduko aldit listan oroitzapen irrikitan oroitzapen irrikitan miserablea ez den pobrea beti diru eskasi larritan orduko gure pulamentua oroitzen dut nik sarritan oroitzen dut nik sarritan. Josemi hiltzen hartaz 20 bost urte bete dira bai, bai, bai. Nik ere ordun sentitzen nuen hil nintekeela lasai, lasai. Bizitza oso bat justifikatzen duten gauza ederrez blai, blai. Euskara beti erregai utopia joko zelai, utopia joko zelai. Aizkora zorrotz enbor ta adar sugea ostera sustrai ez soilik bitan baizik irutan edo gehiagotan jarrai edo gehiagotan jarrai. Zenbat kafesne, zenbat gau pasa, aze bizitza eskola, etorkizuna eraikitzea hori zitzaigun axola eta gainera lagun artea guri tokatu tombolan sentimendu karambola bihotz zainetan
sex ziren, gure sexua, droga eta rock and rolla, droga eta rock and rolla. Jose Mariri duela hiru urte diagnostikatu zioten Alzheimerra. Gaur zaharretxe batera etorri da bizitzera. Gero eta arazo handiagoak ditu, gauza gogoratzeko. Ze oroitzapen ote ditu, argiako urte haietaz. Aize arrebista politan, lehendik banun ikusita, zuri beltzeko itxura, periodikuaz jantzita. Astea ongi bukatu, irakurleak gozatu, eskoldok ez tarra monek, ezin lezakete ukatu. Ehun mila ale salduz, ustelak argira salduz, astero lareun milako, irakurle guari elduz. Elilurdez eta Pilar, lanabez palanka gidar, gaur erreporta jairitzi, ta elkarrizketa pilar. Bilingue edo bimingain, pastolartzain poli ertzain, erdaratan konsumitu, eta erronda gure gain. Zeruko argirik gabe, infernu bat zazpi labe, Jose Mignon Josu Iñaki, Pello ez Eliz ez Aldare. Fraileak eta egia, itxua eta begia, arrastakaz, arrakastaz, osatzen baita eria. Arrastakaz, arrakastaz, osatzen baita eria. Niño txikito hermoso, jangoiko handia, han visto los pastores gaizki belmendian, todos asustatu inobedariarekin, abelke kristosa zen nahi genduke jakin. Niño, niño, niño txikito hermoso, jangoiko handia, han visto los pastores gaizki belmendian, todos asustatu inobedariarekin, abelke kristosa zen. Beinatzea libre da. Eta ustezko bekatuak ere egiten ditugu tarteka. Mea kulparik gabeko bekatuak. Gutako batzuretzat erreferentziazko liburua den balizko erroten erresuma liburutik hartua Koldo Izagirreren poema bat. Nire bekatuak ordea ez du mea kulparik. Ez ni utzi euskararekin buruz buru lagunok. Ez nazazue utz bakarrean euskararekin. Erdaldu nazazue lagunok. Egin dezagun bekatu itxusioa eta apetik bederen, inoizka bederen. Egin dezagun bekatu eder bat. Erdaldu nazazue pixka bat mesedez. Nik ez dute Euskal Herria euskararen gain finkatu nahi. Ez nuke nahi, hitzezko zutarez jasotakoa berrian bizi. Lagunok, oker xamar, idatzi hoi dut beti, eta besotan poto egin niko bersoa zait eder. Bai, badakit hitzak aizeak daramatzala, eta euskara beluzik dagoela, ez urrutxetania. Baina nire bekatuak ez du mea kulparik. Ez nazazue utz euskararekin bakarrean, ez nuke gure mintzua ukatu nahi, euskara setxitzen jarraitu alizan baizik.
Nire ez noa izealde ez niri eskatu lastrenik. Euskeraz mintzatu behar baldin badugu mintza gaitezen, baina lagunok, mintza gaitezen bizitzeko eta ez mintzoa bizitzeko. Bai badakit ezagutzen dut ikasi nuen, sasian usteltzen dagoen minik gabeko ezkilaren ipuña. Hizkuntza erdoildua du, horrexegatik aizu zen ikasi nuen, horrexegatik. Ez nazazuela uz euskararekin buruz buru, erdaldu nazazue apetik bederen, inoizka bederen. Erdaldu nazazue pixka bat mesedez. Eguzki honek eskaz duen ordua, nire banderak eskaz duen izarra, zure Espainiek eskaz duten hitza, zure Espainiek eskaz duten hitza. Eta tejoka zatozkidate mintzoaren ezpata eskuen, alde egon, ala alde egin, eta nire bekatuak lagunok ez du mea kulparik. Bai, badakit arrisku bizian gaudela, badakit bizi arriskuan gaudela. Eta horrexegatik hain zuzen, horrexegatik ezpatek odoldu egin behar dutelakotz, erdaldu nazazue lagunok. Egin dezagun bekatu itxusio eta apetik bederen, inoizka bederen. Egin dezagun bekatu eder bat, erdaldu nazazue pixka bat mesedez. Erdaldu nazazue, erdaren San Bartolome gauera konbidatu baino lehen. Erdaren San Bartolome gauera, konbidatu baino lehen. Erdaren San Bartolome gauera, konbidatu baino lehen. Erdaren San Bartolome gauera, konbidatu baino lehen. Enpeinatzea bizitzarako filosofia izan daitekeelakoan gaude. Guk behintzat, enpeinatzearen importantzia ikasi izanaren horretan, asko zor diogu Baxenis Zumalaberi. Duela 5-6 bat urte, haren heriotzaren urte urren baten kontura, kantu bat osatu zuten Koldo Izagirrek eta Eltzegorrek. Orain gurekin, ez zauden arren. Zaude gurekin baina, zurekin zenbat ibiltzen garen. Argi gutxiko kale luzean, orain gurekin zauden arren. Isilik gabe esango dugu zure emanak zenbat dakarren. Indarrilunez gaituzu lasten, orain gure laura.
gauzatzeko entzinen urruneta. Zuen gorria naiz. Gorria. Gorria Franco hiltzerik lortu etzuena. Franco hiltzerik lortu etzuen gorria. Inkisizio guztiak egaltatu dituen sorgina naiz. Sorgina, sorgina, sor, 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 sor. Sorgina. Inkisizio guztiak egaltatu dituena. Euskara gogotik darabilen euskalduna naiz. Euskalduna, euskara gogotik darabilena. Euskara gogotik darabilen euskalduna. Hildako guztien izenean, ez dira pasako. Gauero belarrira susurratzen dizuetan horixi naiz. Ez dira pasako, ez dira pasako. Ez dira pasako. Ez dira pasako. Ez dira pasako. Gauero belarrira ez dira pasako. Ez dira pasako. Ez dira pasako. Gauero ez dira pasako. Zazpia izparen gaiden oiala, ebakirikan erditik, alde batera iru soñeko utzirik alau bestetik. Gura iziakin bere iziaren bakoitza bere alde. Zagutzen da, jantzi direla, zazpiako jan batetik. Oial bera ba, gure jantzia, sortu gintuzten unetik. Ez du munduak, kemenik sortu, kentzeko gure soñetik. Gura iziakin, bere iziaren, bakoitza bere aldetik. Ezagutzen da, jantzi direla, zazpiako jat batetik. Empeñatzea zigortua da, modu pasata irmoan. Norbere ustea, adieraztea, omen da terrorismoa. Empeñatzea ez bada libre, alferritu guindara. Txoriak garik artean, gozeak egon behar.
eta gu ere ez gara ingazteak. Oraindik ere mereziko du empeinuetan hasteak. Empeinatzea ez bada libre, alferrik dugu indarra. Hau da txoriak nahi tarteran, gozeak egon beharra. Beharko dugu txikitik ere eragin, esne berrien gorputz berrien, ume berrien emagin. Empeinatzea ez bada libre, alferrik dugu indarra. Hau da txoriak nahi tartean, gozeak egon beharra. Empeinatzea ez bada libre, alferrik dugu indarra. Hau da txoriak gari tartean, gozeak egon beharra.